gaitezen guztia emateko prest, guztia galdu duen lotura sendoenak apurtzerakoan lortzen dira ondorio larrienak. Gauero nere buruari galdetu zertan ari zinen, maitatzen idala telefono sesa teltzen idan bakultzean. Guztain maite bazenidan esaidazu bengo zeria, noiz bilakatu zen amorioa. Maite bazenidan esaidazu bengo zeia, noiz bilakatu zen amorioa mirabe. Maite bazenidan esaidazu